Kaixo, martxoak euskal ekonomia sendoa aurkezten du eta nazioarteko testuingurua nahiko ziurgabea izan arren, sendotasuna erakusten duten argudioak ematen ditu. 2025 goranzko hazkundearekin utzi genuen, tasa sendoekin eta Europaren gainetik, eta ikusten denez, tonu ona mantentzen da 2026aren hasieran. Joera hau, enpleguan islatzen da, 1.000.000 afiliatu baino gehiago, langabezia gutxiago eta laneko egonkortasun eta kualifikazio handiagoa. Barne eskariak laguntzen du gainera, merkataritzak egoerari eusten dio eta mugikortasunak martxan jarraitzen du matrikulazio gehiagorekin eta aireportuetan bidaiari gehiagorekin. Bilakaera positibo hau finkatzeko Eusko Jaurlaritzak 1.000 milioi baino gehiagoko eskutu industriala jarri du martxan, ekialde ertaineko gatazkaren aurrean industria, enplegua eta ekonomia babesteko. Labur bilduz, martxoak ekonomia sendoa uzten digu momentuz, enpleguan eta barne eskarian oinarritua. Hau da gure ekonomiaren gaurkotasuna. Datorren hilean ikusiko dugu elkar, ekonomia dida batean. Agur! Eusko Jaurlaritza, Euskadi berria.